Arratsalde on eta ongi etorriak maiatzako azken ostegun honetako udalbatzara. Gai zerrendarekin hasiko gera. Lehenengoa, 2017ko martxoaren 30ean egindako bileraren aktaren zirriborroa irakurri eta onartzea bidezko bada. Aldekoak? Bigarrena, hitzarmena Gipuzkoako Foru Aldundiko legezko ordezkarien erroldan jasotako datuen kontsulta. Legearen arabera legezko ordezkarien zerrenda osatzeko betebeharra dute administrazio publikoek 2015az geroztik. Jakinda foru aldundiak zerrenda hori osatuta dakala honezkero, proposamen honek proposatzen duena da hitzarmen baten bitartez zerrenda hori elkartrukatzeko aukera izatea. Besterik gabe. Aldekoak? Proposamena aho batez onartu da. Hirugarrena, Andoaingo zarata eta hotzen kutsaduraren aurkako ekintza plangintza behin betiko onarpena emateko proposamena. Bai, behin betiko plana da ekintza plana, nun hemen zehaztuko dira auzo edo eremu bakoitzari egin behar diren ekintzak edo modifikazioa, nolabait ere zarataren mapa hori bete ahal izateko. Eta gauza. Laugarrena, 2017 4 zenbakiko kreditu gehigarrien espediente aldaketa onartzeko proposamena. Bai, bai likidazioaren eta zenbait aurrekontuak, 2017ko aurrekontuak onartu zirenean, pendiente geratu ziren ere hainbat obra beharrezkoak diren obrak ere aurre egiteko batzuk dagokie 2016koei udal artxiboa berria egiteko obrak, 312.000 euro. Partida honetan esan beharra dago artxiboaren obrak gehiago dala, 500.000 ingurukoa izango da, beraz, iristen ez denez, 2017ko bai likidazioa eta bai 2016ko maileguarekin 200.000 euroko gehigarri batek konpromisoa, eta hori bai hurrengo puntuan dator, artxiboaren obrak egin ahal izateko. Haur parkeantzat 100.000 euro, hilerriko obrak konponketak egiteko 100.000 euro, proiektuak eta ikerketak egiteko 150.000 euro eta eskola kaleko tajea edo, konpondu ahal izateko 80.000 euro guztira, lehen esan dudan bezala, 1.972.000 euroko, gastua. Interbentziorik ez badago, bozkatzera. Buenas tardes. Participación y transparencia son dos palabras que en los últimos plenos, yo creo que una y otra vez estamos venga que escuchar, una y otra vez estamos venga que hablar de la participación de los ciudadanos, de la cual somos muy conscientes y estamos, por supuesto, a favor de ella, pero no menos también la participación de los representantes de los ciudadanos que estamos aquí congregados. Lo venimos diciendo en las últimas plenos, lo venimos diciendo con los últimos temas que se están aprobando, a muchos de ellos. Los temas siguen sin pasar por comisión y nos gustaría, lo volvemos a pedir y sobre todo ya llega un punto en el que lo vamos a exigir, porque creo que entre otras cosas es nuestro derecho conocer los temas, conocer qué vamos a votar a favor, en qué consisten las cosas que se van a hacer, para que podamos juzgar plenamente y en ese sentido poder decidir y dictaminar entre todos. Aquí se nos presentan 8 actuaciones para realizar. De la barredora tenemos poca información porque no ha pasado por comisión. El servicio en el mercado sí lo conocemos, ese sí ha pasado por la Comisión de Servicios. Las obras de la red de aguas las conocemos, pues, porque son ya, yo creo que de sobra conocidas, aunque habrá que ver un poco en qué van a consistir concretamente. El nuevo archivo municipal, todos estamos, yo creo que convencidos de que hay que hacerlos. Hablaba de 100, 150.000 euros que iban a ser. Ahora se nos presentan 312 más 200.000 más, que no descartamos que haya que hacer esto, pero se nos gustaría que nos explicaran en qué va a consistir esa obra para haber pasado de 150.000, que se decía un poco, a 512.000. El parque de niños, entendemos que va unido a la Agenda 21, porque ya había una partida que estaba unida a lo que era el parque de doctor Huici, que era un poco el que se había previsto en presupuestos, pero podemos estar equivocados, igual que decimos una cosa, pues puede ser otra, porque tampoco tenemos la información al respecto. Las obras del cementerio, creo que somos conscientes que hay que hacerlas, pero tampoco desconocemos en qué se van a invertir. Proyectos y estudios, pues entendemos que se irán a hacer proyectos y estudios al respecto. Y el taje de la calle Escola, pues yo creo que todos lo conocemos, pero más que nada porque lo sufrimos todos cada vez que pasamos por allí y lo vemos, pero tampoco porque haya pasado por la comisión correspondiente. Y no entendemos muy bien por qué no llevan los temas a la comisión, porque está claro que tienen mayoría suficiente para poder llevar los temas a comisión, porque le van a refrendar otros grupos, con lo cual, pues no sé por qué se empeñan en no llevarnos los temas a comisión y dejarnos debatir a todos al respecto. Sabemos también, que además así lo firmaron, que hay un pacto que además lo dieron a conocer ustedes firmando un documento. Nos gustaría conocerlo, porque ya vemos que hay un cambio de cromos en unas cosas y en otras, pues sería interesante que se colgara en la página web una vez que lo firman y por lo menos pues todos los andoaindarras tengan acceso a lo que se está firmando. Y con respecto a la barredora, pues aquí además hablan de unos importes de 265.000 euros que no entendemos a qué van a ir. No entendemos si es que la barredora en sí cuesta 265.000 euros o es que se quieren hacer otras cosas unidas a comprar la máquina. Y ya que no hemos tenido ocasión de pedir explicaciones en otros sitios, y no nos gustaría, ya sé que vemos que aquí pues no es un tema ahora de alargarnos mucho, pero sí por lo menos que se nos contesten algunas de las dudas que hemos planteado ahora. Muchas gracias. En relación a esta cuestión, sobre todo mencionar en el proyecto de obras del nuevo archivo municipal, sinceramente hemos afinado malamente. Quiero decir que el incremento sin haber todavía comenzado la obra es muy notable y pensamos que de alguna manera se podía haber ajustado mejor o haber previsto mejor y realmente considerando que es absolutamente necesario emprender las obras, aún y todo, en un principio se ha hablado de unas cifras y el incremento, desde luego, sobre esta cuestión en concreto es realmente notable y en ese sentido, por mi parte, voy a abstenerme en este punto. Arratsalde on. Nik erantzuteagatik, zuzenean. Niri harritzen didana da pixka bat da egiten dan, zea semantikoa, ezer ez dugu ezagutzen, baina era berean dena ezagutzen dugu. Iruditzen zait dala, badakigu hau egin nahi dezutela, baina ez dakigu zer dan, badakigu, urarena behatzen, baina ez dakigu zer dan, orduan, nik uste dut horre, badagola, argumento bat ez dana oso sinesgarria. Nik uste dut hemen mahai gainean jartzen diren gauza guztiak oso ezagunak direla. Publikoak direlako eta behar bezala hitz egin direlako. Eta gauza bakoitzak, komisiotikan pasatzen joan da eta beste gauza batzuk komisiotikan pasatzen joango dira, proiektu horiek mahai gainean jarri eta onartu behar direnean. Orain hemen onartzen duguna da horren habilitazio ekonomikoa. Ez da onartzen proiektu bera edo ez da onartzen Barredora zehatza zein izango dan, baizik eta hemen habilitatzen dituguna dira, diru kantidade hau dago eta partida horiek habilitatuko ditugu hauek erosi ahal izateko. Ondoren gauza guzti horiek zehazten doazen heinean, mahai gainean jarriko dira, batzordetara pasako dira, batzordetikan pasako dira eta onartuko dira, edo ez, zuk esan duzun bezala, pues, dena dirudi onartuko dela. Eta zerbaitegatik izango da, onartuko dela, hain zuzen ere, ezagunak direlako gai hauek. Gai hauek dira, zerrenda honetatikan ekartzen ditugun gauza guztiak, dago gauza bat bakarrik berria dana. Eta da, eskola kaleko tajearena. Hori da berria dan gauza bakarra. Beste gauza guztiak edo 2016ko aurrekontuetan onartuak izan ziran, eta besteak dira 2016ko aurrekontuak negoziatzeko momentuan beharrezko inbertsioen lehentasunezko zerrenda horretan finkatu genituenak. Batzuk 2016an jarri ziren eta esan zan, eta besteak hurrengo urteetan garatzen joateko. Kanposantuarena, bestea eta bestea bezala. Gauza guzti hauek jakina dira. Alegia, barredorarena 275 milakoa. Hor dauden aldaketa da, aurrekontu berriak eskatu direla, eta badago aukera bat orain, pues, ura botatzen duena eta abar, pasa digute teknikoak, eta orduan habilitazio ekonomikoan hori jartzen da. Komunarena ezaguna da, ur sarearena ezaguna da, hitz egiten ari gera, kale nagusia ura eta saneamendua eta Sorabiako saneamendua. Zuek aldizkarian esan duzute hau egingo degula, eta hori esaten duzute ez dakizutela zer dan urarekin egin behar dana. Benetan nahiko kezkagarria da zuen, komunikazio departamendua eta udal taldearen arteko, komunikazio falta zan. Bazenekiten eta zuek horrela esan zenuten, gainera esan zenuten, ez zinetela ados, ez zalako lehentasunezkoa kale nagusikoa. Beraz, ez dakizutela hori, ez dakit nondikan atera dezakezuten. Udal artxiboarena gero azalduko dute zer dan, aldaketa. Haur parkeena, efektibamente, agenda hogeita batetaz hitz egiten ari gera. Hilerriarena lehentasunezko beharretan horien zegoela. Proiektuak eta ikerketak, hori urtero habilitatzen den partida bat da egin beharreko proiektuetarako, eta hain zuzen ere, hori da, zuek, aurreikusten ez zenuten partida bat. Eta tajearena, pues da behar bat sortu dana herrian, gauzak ondatu egiten dira, eta orduan lehentasunezkoa bilakatu da. Eta orduan, pues, 80.000 euro horiek beste zerbaiterako bideratu beharrean, pues, lehentasunezko obra batetara bideratzen da. Beraz, nik uste dut oso garbi gelditzen dala. Hau, oso ezaguna dira alderdi guztien artean, publiko egin dira, zeintzuk dira lehentasunak, eta orain ja dauzkagunean datu ekonomiko berriak, habilitazio ekonomikoak egiten ditugu, eta ondoren egingo ditugu ja behar diren, urratsak, batzordetan eta abar. Parte hartzeaz, gardentasunaz eta beste gauza batzuetaz gero erantzungo dut. Udal artxiboarena. Udal artxiboarena gu hemen, bueno, pues, politikoa gea edo politikara dedikatzen gara, herritarra gara, eta udal egiturek esaten dutena da, pues, badaudela teknikari batzuk eta abar, horrelako gauzak egiten dituztenak. Guk egiten duguna da behar bat jaso, eta da udal artxiboa lekuz mugitu behar da, eta esaten dugu ados gaude horrekin. Egiten dugun beste gauza bat da lekua bilatzen dugu, eta ondoren esaten dugu hemengo obra batek zenbat kostatu dezake, eta esaten zaigu, bueno, proiektu egin behar da, baina bueno, gutxi gora behera lekua nola dagoen ikusita eta abar, pues hitz egiten ari gara, 180.000 eurotaz horrelako zerbaitetaz. Ondoren, proiektuen kargatzen danean eta mahai gainean jartzen zaigun proiektua, pues horrelako dimentsio bat hartzen duenean, pues lehenengo harrituak gu gara, noski. Baina pentsatzen dugu, bueno, pues, hor, pues jende guztiak izaten ditu horrelako gauzak, eta orduan guri, hasiera batean eman zitzaigun zifratikan ondoren izan dana, pues, desoreka handia dago. Baina, bueno, gutxienez da, aurreikusita ez zegoen zerbait, eta orduan proiektu hori da. Hala ere, proiektua definitibotikan bukaeran aterako denera ere jaitsi egingo da. Beste gauza askotan gertatzen dan bezala, ondoren, pues, gauza batzuk kenduko direlako, eta abar, baina, bueno, pues, guk hor ez daukagu zer egin, gehiagorik. Guk enkargatzen dugu, aurreikuspen bat, ondoren proiektu bat, eta proiektu horrek ez du enkajatzen. Behintzat, esan dezakegu, desoreka hori etorri dala obra egin aurretik, ez? Osea, oso ohituta gaudena da, desorekak etortzaia behin obrak martxan daudenean, ondoren, pues, horrelako puzketak egotea. Orduan, bueno, pues, kasu honetan behintzat egon da aurreikuspen eta proiektuaren artean, eta gero, pues, espero dugu gehiago ez egotea. Bueno, nik honekin, bai, garbi utzi nahi dudana da, zuek bazenekitela guzti hau eta ez dakit zergatikan etengabe ari zareten horrelako, mezu, difusoak bidali nahian, transparentzi falta dagoela udaletxean, alderdiek ezin dezutela parte hartu, nik uste dut hori sekulako, okerra dala zuen aldetikan. Eta nik uste dut argi eta garbi esan behar degula, herritar guztiei, alderdi politiko guztiek daukatela bermatuta bere informazioa, gardentasun guztia, batzordeetan parte hartzeko eskubidea, eta bozketara derrigorrez jarri behar diren gai guztiak bozketa jartzen direla. Eta bestela, atera gai zehatzak nun ez dugun bozketa bat egin, derrigorrezkoa zenean bozketa bat egitea. Bai, atera ez, atera esan beitu. Gai hau pasa behar zenuten batzordetikan, legeak horrela esaten duelako eta ez dezute pasa. Esaidazu noiz egin dugun hori. Esaidazu noiz onartu dugun erabaki bat, agintaldi honetan horrelako gaien inguruan, nun batzordetikan pasatzea derrigorrezkoa zen, beste gauza bada, zuk esatea nik hori ere nahi dut batzordetikan pasatzea, eta nik esatea dut, bueno, ba, ni gobernatzen dago, eta gobernatzen egoteagatikan dauzkat habilitazio batzuk, beste gobernua dauzkaten bezala. Eta orduan, erabaki batzuk hartzeko gaitasun legala daukat, eta hori egiten dut. Eta hori egiten dut. Baina gauza ezberdina da, eta hori da, zuen mezu difuso horretan, badirudi gu hemen legea saltatzen ari garela, gauzak bihurritu egiten ditugula, edo hartzen ditugula erabaki batzuk, ez gaudenean kapazitatuak horretarako. Osea, horretarako dauzkagu zerbitzu juridikoak esango ligukela hau, barkatu, baina ezin duzu erabaki hau hartu. Eta nik oraindikan horrelako txostenik ez daukan ere mahai gainean hartu beharreko erabaki baten inguruan. Beraz, gustatuko litzaidake, zehatzagoak izateko eta batez ere esateko gauzak esan behar diren bezala, eta ez mezu difusoak edo jendea konfunditu nahi izatea zuen mezuekin. Eta bukatzeko, esaten denean negoziazioetan kromo aldaketa daudela, uste dut hori azkenean, mahai gainean jarri behar dela. Osea, ezin dira horrelako mezuak bidali, herritarrei ezin zaie esan udal gobernuak kromo aldaketetan dabil, edo ez dakit zer nolako gauzetan dabiltzan, etengabe ari zarete horrelako mezua bidaltzen, berdintasun batzordea atzeko atetik onartu duzue, kromo aldaketa bat egon da ez dakit zerren inguruan, eta uste dut horrek bilatzen duela udal gobernuaren jarduna zikintzea. Eta oposizioari gelditzen zaion aukera bakarra baldin bada, gezurrera jotzea, edo difamaziora kasu honetan, edo manipulaziora, uste dut zuen jardun politikoa oso ondo errebisatu behar duzutela. Zeren uste dut politikan egin daitekeen gauza bakarra edo azkeneko gauza da etika galtzea. Eta uste dut etika guztia galtzen ari zaretela zuen akusazioekin. Que conocemos todos los temas, que hay un problema de semántica, argumento no muy creíble, digamos las cosas como son, pues vamos a decirlas. Vamos a ver el orden del día de las últimas 6 comisiones de los últimos 6 meses de servicios. Mes de diciembre, no hubo comisión. Mes de enero, propuesta de eliminación del arbolado en Goiko Plaza y 3 puntos para darnos cuenta sobre el quinto contenedor, sobre los residuos y sobre la poda de un platanero. Mes de febrero, aprobación de certificaciones de las facturas, bueno, certificaciones o facturas de las válvulas reductoras de presión. Un tema de licencia de autotaxi, contrato de las bolsas compostables, Agenda 21. Y también se nos da cuenta sobre una actuación de contenedores porque hay un problema con la empresa que se contrató. Comisión de marzo. Aprobación de certificación de facturas de alumbrado, reforma del mercado del Soperal, ubicación del baño, ya lo hemos dicho que este tema sí se había tratado en comisión, que es más, se estuvo comentando un poco entre todos la ubicación de dónde poner el baño y la licencia de autotaxi que vuelve a venir a comisión. Mes de abril, tampoco vuelve a haber comisión de servicios. Mes de mayo, sí que hay comisión. La Agenda 21, la aprobación de certificación del ramal de Kale Txiki, válvulas reductoras, 2 prórrogas de 2 contratos, mercado de segunda mano y se nos da cuenta de averías de agua, de estado del alumbrado, de recogida de residuos en Tolosaldea y de la polilla asiática. Estos son los temas que ustedes llevan a las comisiones. Nosotros no decidimos qué temas llevamos a las comisiones, porque eso lo hace cada presidente de cada comisión. Nosotros no podemos decidir, podemos pedir y se nos puede pedir información para que ustedes en la siguiente comisión se nos argumente. Pero los responsables de decidir qué temas van a las comisiones no es la oposición, son el equipo de gobierno. Y luego está el proyecto, claro, aquí hablamos de que en principio la barredora, por ejemplo, por citar, bueno, la barredora, también se ha citado el tema del agua, que nos dicen que conocemos las dos obras, que además se nos dice que nosotros mentimos. Voy a entrar en ese tema un poco posterior, porque primero quiero entrar en la barredora. A ver, ustedes nos hablan ahora de 265.000 euros y además nos dicen que ahora aprobemos el presupuesto sin saber ni en qué, ni para qué, ni por qué, y luego ya lo definiremos. Oiga, que esto no es un cheque en blanco, que esto no es una carta a los Reyes Magos o a lo Olentzero, para que luego no digan que nos centramos en unos y no en otros. Que aquí no es una cuestión de yo quiero hacer lo que me da la gana, ustedes denme el dinero y como ya está la partida hecha, luego no tenemos ninguna posibilidad de hacer nada al respecto, porque ya está la partida acordada. Y luego, claro, el proyecto ya llegará y ya nos explicarán en qué consiste, si hace falta más cosas, si hace falta menos, si a lo mejor sube porque necesitamos más dinero. Oye, pues nada, como podemos ya seguir consignando partidas del año que viene, pues sigamos consignándolas. Y luego, claro, en la barredora concretamente, que nos dicen que las conocemos, claro, de los 17 personas que estamos aquí, sí que es verdad que hay algunas personas que conocemos el tema de la barredora, pero porque el informe técnico es del 30 de octubre del 2014. Ese es el informe técnico del 2014. Ni siquiera estamos en esta legislatura. Es que aquí hay partidos que no saben de qué estamos hablando, entrecomillado, con todos los respetos, porque no estaban en esos momentos representando al ayuntamiento y no estaban en esas comisiones. Por eso les pedimos que lleven el tema a comisión y lo expliquen, porque además, cuando está con ese informe técnico, en ese informe técnico se decía que la barredora se hablaba de coger un renting. Ahora no sabemos de qué están hablando, porque ahí pasábamos de 38.000 euros al año y ahora aquí estamos hablando de 265.000. Aquí estamos hablando de un importe total de 134.000 euros, que además es el importe que está en los presupuestos del 2016, y ahora nos presentan uno de 265.000. ¿Dónde están esas diferencias? ¿A dónde van a ir? Explíquenoslo, claro, si nosotros lo que queremos es saber a dónde van a ir. Porque, claro, lo mismo que el archivo municipal, imaginemos que hay sobrecoste, o es que, ¿en qué vamos a gastarlo? Porque según el informe este que comentaban, la limpieza viaria salía por 212. Si ahora vamos a gastar 265, pues no sé yo si vamos a hacer mucho negocio. Expliquemos las cosas. No, el informe técnico. Informe técnico. Yo le agradecería que tirara usted de hemeroteca porque usted en el 14 tampoco estaba. Entonces, como tampoco conocerá a lo mejor este informe, pues sería bueno consultarlo. Y nos hablan de la mentira. Claro, una y otra vez, estamos con la mentira. Nosotros le estamos dando datos, nosotros nos estamos basando en la información que practican ustedes. Y nosotros en ningún momento y en ningún documento que nosotros hayamos enviado a la ciudadanía hemos dicho que nosotros estábamos en contra de la obra de agua de Kale Nagusia. Eso no lo pone en ningún sitio. La mentira la están generando ahora ustedes. Nosotros lo que decimos en ese documento es que queremos saber cómo se va a urbanizar después Kale Nagusia. Y si eso no está aclarado, antes de invertir en hacer toda la obra, urbanizar y a los meses cambiar, pues vayamos y definamos todo. Eso es lo que se dice en ese documento. Nosotros, nuestra posición está clara. Nosotros no apostábamos porque sea calle única y cambiar todo eso. El PNV en su momento apostó por eso y decíamos en ese documento que el resto de partidos no sabemos dónde se posicionan. Eso es lo que decimos. Nosotros en ningún momento podrán sacar un sitio en el que nosotros hayamos escrito o hayamos dicho que estamos en contra del agua en Kale Nagusia y de hacer las obras correspondientes, porque somos muy conscientes de que es necesario. Pero también dijimos, tras hablar con los técnicos, que como se habían hecho varias obras en zonas de al lado, pues no tenía la prioridad necesaria que a lo mejor otras zonas en estos momentos de Andoain tienen. Eso es lo que dijimos nosotros. Y nos vuelven a hablar de participación. Y nos vuelven, y me voy a adelantar porque luego, bueno, pues a lo mejor lo debatimos, con el tema del mainstreaming. Nosotros también ya lo dijimos, nosotros teníamos nuestra propuesta y nosotros en nuestra propuesta no hablamos aquí de que solo sean los responsables políticos de cada departamento los que vayan a estas reuniones de la comisión política. Porque ahora van a generar bai, esta parte. Eskatuko nizuke puntuara egokitzera. No, pero como hablamos de participación, no, ez, baina perdona, Ana, perdona, Ana, estamos a en ver, Maider, participación. entzun. Estamos en participación. Entzun, Maider. Hasten bazea eztabaidan zazpigarren puntuari dagokiona, eztabaida, denoi dagokigu ere bai. Eta mesedez bai eskertuko nizuke, zure argumentazioarekin jarraitzeko, baina ez sartzea mesedez zazpigarren, zeren besteok ere eskubidea daukugu, eztabaida horretan ere, jartzeko. Orduan, egokitu zaitez, zure argumentazioan eta dagokion puntuari eta zazpigarren puntuan, ba, esan, ba, zuri, ze ez gea aurreatuko puntuetan, mesedez. Ez dago Que yo en ningún momento me he adelantado. Lo que estoy haciendo es hablar de participación. Zuk aipatu duzu zazpigarren puntura eta ja aurreatuko zeala eta hasi zea, zazpigarren puntuari zure argumentazioa o nahi duzunarekin aipatzen. Bai, egokitu, dagokion puntuari, Maider. Eta gero, esan beharrekoak nahi duzunak. Pero si solamente es esa frase, que hablamos de participación, hablamos de decir, y vuelvo a repetir, ustedes nos dicen, no, claro, por supuesto que pueden ir a las comisiones. Hombre, es que de hecho vamos. De hecho vamos y pedimos información y hablamos con todos los técnicos y pedimos todos los datos que necesitamos y se nos dan, por supuesto. Y nadie ha puesto nunca en cuestión eso. Nadie ha dicho eso en cuestión nunca. Lo que decimos es que hay temas que ustedes deliberadamente no llevan a comisión y no entendemos por qué, porque tienen las mayorías. Y es que eso es verdad. Entiéndanlo, porque es que es la realidad y se lo decimos un pleno y otro pleno y otro pleno. ¿Y hasta dónde vamos a llegar? Si ya no sabemos qué más decirles para que lleven los temas a comisión. Que no es tan difícil, que ustedes deciden los puntos y sobre todo para que todos tengamos la información correspondiente y podamos debatirla. Y eso no es mentira, eso es lo que nos ocurre una y otra vez, que no llevan los puntos a comisión. Y aquí otra vez hemos dicho varios ejemplos, les guste o no les guste. Bi gauza. Bat, beraz, bazenekiten 900.000 euroa zirela kale nagusia eta Soravilla egiteko, ez? Bai edo ez. Bazenekiten bai edo ez. Oraintxe esan duzu, bazenekiten bai edo ez. Bai. Beraz, zure aurreko puntuko, osea, aurreko interbentzio guztia indartzen du esan dizudana. Bi, gai guztiak komisiotik pasatzen dira. Komisiotik tokiko gobernuara, komisiotik plenora dagokion bezala. Eta bestela, hor daude zerbitzu juridikoak esateko hau ezin duzu onartu, hemendikan edo bestetikan pasa gabe. Eta oraindikan ez dut horrelakoa. Eta hiru, ez dituzu zehazten botatzen dituzuen akusazio belatuak. Ez dituzu zehazten, akusatzen diguzue, hau eta beste, ekarri dituzu gai orden batzu bai, gai horiek pasa dira batzordetik, eta besteak pasako dira pasa behar direnen bitartean, hauetako zerbait pasa behar dugu batzordetikan hona ekarri baino lehen, habilitazio ekonomikoa egin baino lehen, derrigorrezkoa da batzordetikan pasatzea gauza bat edo bestea, bai edo ez. Ez, ezta? Eta zehaztu egiten duzuen akusazioak, cambio de cromos eta horrelako gauzak zehaztu mesedez, difamaziorik ez, zehaztasunak. Vale. La pena es que no podemos escuchar en estos momentos lo que he dicho al inicio. Nosotros yo en ningún momento hemos dicho la red de aguas que no conozcamos que va a ser en eso. Lo que hemos dicho es más, nosotros compartimos estas obras. Eso no tiene que ver. Pero no sabemos en qué se va a gastar la parte del dinero que ponen aquí, porque no nos informan al respecto, porque no lo llevan a las comisiones. Y te hago la pregunta contraria. Usted ha dicho que nosotros, en nuestro documento, en el folleto que mandamos a la ciudadanía, decíamos que estábamos en contra de Kale Nagusia. ¿Hemos dicho eso o no hemos dicho eso? Pues yo le pido también a usted ahora que corrija, porque nosotros en ningún momento hemos dicho eso en ningún sitio. Que no era prioritaria para este año. Nosotros no, porque, a ver, vuelvo a insistir, porque no sabemos cómo la van a urbanizar posteriormente. Claro, es que no nos mezclemos unos temas con otros, porque entonces los que difuminan y los que malinterpretan y tal, pues somos otros. Claro. Nosotros de esta lista que tenemos aquí de inversiones, les vamos a pedir que separen la barredora del resto de puntos, porque nosotros con el resto de puntos no tenemos ningún inconveniente en votar a favor, pero con la barredora vamos a votar, si se puede, por separado. Esa es la petición que hacemos nosotros. Ez, dana batera bozkatuko dugu. Beste interbentziorik ez badago, bozkatzera jarriko dugu. Aldekoak, kontrakoak, abstentzioak. Barkatu itxoin, a ber, kontrakoak, abstentzioak. Proposamena onartu da. Aldeko botoak, EAJ, PNV eta Bildu, kontrakoak, PSOEkoak, eta abstentzioak irabazi Ganemos eta atxikitu gabeko zinegotziarena. Hurrengoa, 2017 5 zenbakiko hitzemandako kredituen espediente aldaketa onartzeko proposamena. Bai, bueno, lehen aipatu dugu, 200.000 euroko konpromisoa, hartzen dala udal artxiboaren kostua, aurre egiteko, eta berriz aipatuko dut da habilitazio ekonomikoa, ez da artxiboa bukaeran kostu egingo da. Hemendik, habilitazio ekonomikoaren ondoren egiten dana da, proiektuan, bueno, plieguak eta abar, eta abar. Habilitazio ekonomikoa da. Eta aurreikusten da, bueno, proiektuaren arabera, hau dala gastua, baina beti ere gero, badakigu, pliegoaren ondoren, konkurtsoaren ondoren, eta gutxitzen diela prezioak. Eta da, bueno, esan bezala, konpromisoa, partida hori, hurrengo urterako gastu, habilitatzeko ere bai. Bai. Bueno, nos gustaría seguir en el pleno, pero visto lo visto, vamos a optar por abandonarlo, porque no nos parece que sean los modos y las maneras. Entonces, lo vamos a hacer así. Muchas gracias. Bueno, esan bezala, jarraituko dugu puntuarekin, eta, bueno, interbentzioari, baldin badago. Bueno, yo me remito a lo dicho en el punto anterior. Bueno, puntualizar en cualquier caso que sí que estoy de acuerdo con que se hagan esas obras y las demás. En cualquier caso, también voy a abstenerme en este punto. Ados. Bale, besterik ez badago, bozkatzera jarriko dugu. Aldekoak, abstentzioak. Proposamena onartu da. Aldeko botoak EAJ, PNV eta Bildu, kontrakoa, eta abstentzioak irabazi Ganemos eta atxikitu gabeko zinegotziarena. Seigarrena, zurrumurruen aurkako sarearen, adierazpenari atxikitzea. Bai, gaurkoan bai. Bueno, gai hau, bigarren ez dator plenora, aurrekoan, komisiotikan, pasatzera bidali genuen, inoiz, komisio gaiak eramaten ez diren komisio horietara, eta, bai aipatu behar dugu, aurreko plenoan ez genuen ez esan, gai hau bazela bai Irabazirekin, bai Ganemosekin, bai Alvarorekin, konpromiso politikoetan, eta 2017ko aurrekontuei begira ere hartu konpromiso politikoetako bat, ondoren, aho batez, diktaminatu dana, eta beraz, gaur plenoan ekartzen duguna. Laburbilduz, zurrumurren aurkako sarea, xenofobiaren prebentziorako sentsibilizazio estrategia bat da, bai parte hartzen duten erakunde publikoak, udal asko eta bestetako erakundeak, erakunde sozialak eta baita ere, pertsona norbanakoak edo, bere izenean aritzen diren, pertsonak. Azkenean, politika publikoak eta ekintza sozialak, uztartzen dituen estrategia bat da, eta iruditzen zitzaigun garrantzitsua zala, Andoainek ere beste herri batzuk bezala gai honetan lan egitea eta, estrategia batzuk, aplikatzea. Gure ustez manifestuarekin bat egitea, urrats bat da, baina azkenean da hori manifestu batekin, atxikitzea. Ez gehiago, Eta iruditzen zaigula gai honetan etorkizunean modu aktiboan aritu beharko ginatekeela guztiok elkarrekin eta udaletik eta eragile sozialekin batera. Azkenean aurreiritziak, estereotipoak eta zurrumurruak egon badira, eta Andoain ez da horretaz libratzen, eta gustatuko litzaiguke horri modu eraginkorrean aritzea. Badakigu estrategiarik onena azkenean Andoain herri justu eta solidario bat eraikitzea dela, estrategia transversal bat izan behar duena, eta esparru guztietan eman behar dana, eta iruditzen zaigu gainera udaletikan eta udal talde ezberdinen aldetikan horretan ari garela, beraz horretan sakon aurrera aritzeko puntu bezala planteatzen dugu gaurkoa. Bai, arratsalde on. Ez, gure aldetik bakarrik eskertu, aurreko plenoan eskatu genuen bezala mahai gainean uztea mozioa eta batzordetik pasa izana. Eta baita eskertzea ere batzordean bertan egin genuen aportazioa, zala berdintasun batzordera jakinaraztea mozio honen edo puntu honen goraberak, hori txertatu izana diktamenean. Olga, aldamenekoa. Ez que igual baten bat ez du, ez dabil. Baldo. Bai, listo. Vale, mila esker. Kaixo, arratsalde on. Nos alegramos de que pasara por comisión, no había ningún problema y agradecemos todas las aportaciones, nos alegramos que el equipo de gobierno lo haya aceptado y queríamos decir nada más que la propagación de estereotipos negativos y prejuicios sobre las personas inmigrantes y la diversidad cultural representa un obstáculo para la relación entre las personas, alimenta la intolerancia y fomenta la desigualdad, la fragmentación social y la discriminación. Debemos influir sobre esos estereotipos para provocar un cambio de actitudes en nuestras prácticas sociales. Tiene que ser un impulso compartido de instituciones públicas, organizaciones sociales y personas a título individual y en combinación de elementos fundamentales de las políticas públicas y la acción de los movimientos ciudadanos. El discurso xenófobo de algunos políticos y los mensajes alarmistas de algunos medios de comunicación avivan la narrativa que apela al miedo. Los inmigrantes no vienen por gusto. Sabemos que hay personas aquí que lo están pasando mal, pero no son los inmigrantes pobres los que hacen que estén en esa situación. Son leyes como la reforma laboral, como el irrisorio sueldo mínimo interprofesional. Son las leyes de unos políticos que se pliegan a los intereses de los bancos y de las grandes compañías en vez de mirar por los intereses de los y las ciudadanos. Desde Andoain intentaremos trabajar en que esos estereotipos se venzan por parte de los y las andoaindarras. Mila esker. Besteik? Bozkatzera jarriko dugu. Aldekoak? Proposamena onartu da, aho batez. Zazpigarrena, Mainstreaming estrategiarako konpromisoaren onarpena. Bai, arratsalde on. Udalean genero zeharkakotasunaren estrategia ezartzeko akordioa da mainstreaminga. Gai honekin egin ditugu bi saio, bat izan zan teknikariak, politikari guztiei, aurkeztu ziguna, eta bertan adostu genuen, berdintasun batzordea izango zala markoa, proposamenak, eztabaidak eta abar egiteko gai horren inguruan. Eraman zan berdintasun batzordera gaia, eta bertan, hainbat proposamen aztertu eta gero, gaur dakarkiguna, hau da, ez? Eta, dokumentu hau da benetan, mahai gainean jartzen duna, konpromiso politikoa. Eta bai aipatu nahiko nuke penagarria iruditzen zaitela, alderdi sozialistak jakinik gai hau, bozkatuko zala, konpromiso politikoa mahai gainean jarriko zala, Eta behin eta berriz, komunikabideetan aipatzen dutenean berdintasunaren garrantzia eta lehen Jonek aipatutako akusazioak eta abar, hori pena bat iruditzen zaitela ez egotea hemen, eta bakoitzak atera ditzala, atera nahi ditun ondorioak. Eta jarraitzen ari dian, andoaindarrei, bai argitu nahiko nieke, beraiek aipatzen duten, ezin diet beraiei zuzenean erantzun, baina ikusten badute grabazioa, Alderdi Sozialistako bozeramailea ez zan egon batzorde horretan, baina oso garbi geratu bazan zerbait izan zan guk ez genula oztopatzen parte hartzea. Esaten genuen gauza bakarra zan, ondo definitu behar zala erabakigunea zein zan. Edo erabakigunea zan mahai politiko hori, edo erabakigunea zan berdintasun batzordea. Baina inolaz ere ez genula duplizitate bat emango gaiaren inguruan. Aurrekontua berdintasun batzordetik eraman behar baldin bazan, logikoa zala bertara eramatea proposamena, bertan eztabaidatzea eta bertan lantzea gai honekin egin dan bezala hori, argitzeagatik. Ez, interbentziorik ez. Bozkatzera pasako gera. Aldekoak? Alkatetzaren ebazpenen berri ematea. Bederatzigarrena, zinegotzi aldunen ebazpenen berri ematea. Hamargarrena, galderak, eskaerak eta proposamenak. Bai, arratsalde on berriro ere. Ez dakit, galdera ez da eskaera bat, hainbat batzordetan interpelatu ondoren, gobernu taldeak konpromesua hartu zuen, herrian suertatzen ziren pintadak, pankartak eta guzti horiek, astelehenetan herriaren garbiketa egiten denean kendu egingo zitula. Egia esan ez da inolako arazorik egon edo nik behintzat ez dut somatu, baina bai konturatu garela hainbat pankarta eta, ja 20 bat egun edo daramatzatela jarrita, inor kendu gabe, leku publikoetan jarrita daude, eta hainbat kartel eta ere bai. Orduan, eskatuko nahi nioke gobernu taldeari, pankarta horiek eta, lehenbailehen kentzea, eta, beste buelta bat ematea, kartelak non jartzen diren, da kartelen kokapena edo nola kokatu, non pegatu, horri buelta bat ematea. Ze behin baino gehiagotan hitz egin dugu, egokiak, guretzat behintzat egokiak ez diren lekutan jartzen direla, eta horri buelta bat ematea, besterik ez. Eskerrik asko etortzeagatik eta barkatu dezatela, gaurko.